Arratsalde on guztioi, ongi etorri eta eskerrik asko beste urte batez ere Beasaingo txistulari alarde ontara inguratzeagatik. 51. edizio honetan, urteroko lekez, Gernika pasealekuko frontoi honetan bildu gara, zuen gustukoa izateko esperantzan sortu dugun emanaldia, eskaintzeko. Kontzertuari hasiera emateko euskal musikaren gorespena entzun berri dugu Unai Aristimuñoren zuzendaritzapean. Musikariak lagunduz, haurtzaka dantzataldeko dantzariak eta loinatz abesbatzakoak ere entzun ahal izan ditugu. Hala ere, emanaldiarekin segi baino lehen, aipatzekoa da aurten berriz ere zuzendari aldaketa bat izan dugula. Azken 2 urteetan ikusi berri dugun Unai Aristimuñok zuzendu du taldea, eta aurten Aitor Alvarez Etxezarretari pasako dio batuta. Hori horrela, azken honen gidaritzapean izango ditugu gaurkoan Goierritik eta kanpotik etorritako hainbat txistulari, baita loinatz abesbatza, abeslariak, dantzariak, erraldoiak eta beste zenbait parte hartzaile ere. Hala ere, poliki-poliki joango gara hauetako bakoitza dagokionean, aurkezten. Segidan, ilunabarra eta ikusten duzu goizean abestiak entzun ahal izango ditugu. Lehenengoan, loinatz abesbatzakoak izango ditugu lagun, eta bigarrenean Julen Iraola eta Maili Otamendi abeslarien ahotsak entzun ahal izango ditugu. Aurrera guztiok.
ikusten duzu goizean, argia hasten denean menditxo baten gainean. Ikusten duzu goizean, argia hasten denean menditxo baten gainean. Etxe txipitxo aitzin zuri bat, lau aitz ondoren erdian, zakur zuri bat atean, iturritxo bat aldean, bizi naiz ni bakean. Etxe txipitxo aitzin zuri bat, lau aitz ondoren erdian, zakur zuri bat atean, iturritxo bat aldean, bizi naiz ni bakean. Ez da lurrean gizonik, printzerik ez erregerik, ni baino hobekidenik. Ez da lurrean gizonik, printzerik ez erregerik, ni baino hobekidenik. Badut Andrea, badut semea, badut alaba erenik, osasun ona batetik, ontasun aski bertzetik, zer gehiago behar dut nik. Badut Andrea, badut semea, badut alaba erenik, osasun ona batetik, ontasun aski bertzetik, zer gehiago behar dut nik. Eskerrik asko. Hasiera dotore honen ondoren, txistu doinu ezagunen eta berriz ere dantzarien txanda iritsi zaigu. Oso ohituta gaude txistu doinuekin, fandango eta arinarinak entzun eta dantzatzera, baina oraingoan ohituta gaudenetik pixka bat atera eta fandangiloa eta porrusalda doinuak entzungo ditugu. Honen ondoren, Bareak izeneko kale jira lehen aldiz entzuteko aukera izango dugu. Bareak Josi Agustin Olanok konposatu duen biribilketa bat da. Esan bezala, jendaurrean lehen aldiz gaur, eskainiko dena. Aurrera guztiok eta astindu hankak, neskak.
Jarraian, kostaldera egingo dugu bisita eta kresal usaina duten 3 doinu ezagun entzungo ditugu. Ameriketara joan nintzen, itsasoa laino dago eta ni naiz kapitain pilotu hain zuzen ere. Ahotsa jartzen berriz ere Loinaz abesbatzakoak izango ditugu oraingo honetan ere. Baina zuek ere abestiak ezagutuko dituzuenez, animatu, zuek ere abestera.
eztarriak pixka bat berotu eta gero, Peio Josepe kanta ezaguna entzun ahal izango dugu orain. Horretarako, dagoeneko atxeden pixka bat hartu ahal izan duten dantzariek lagunduta, bakarlari lanetan arituko da Unai Aristimuño. Etxera
Segidan, Ameli film ezaguneko balsaren txanda iritsi da. Aitor Alvarez zuzendariak egindako moldaketan, Izaskun Insausti izango dugu akordeoiarekin eta Ekaitz erraldoi konpartsa oholtza gainean. Txalo bero bat eta aurrera guztiok. Emanaldi ikusgarri honen ondoren, pixkanaka badoa kontzertu aurrera, eta martxa pixka basartzeko asmoz, kale jiren pupurria entzungo dugu orain. Bertan, hainbat biribilketa ezagun entzuteko aukera izango dugu. Besteak beste, Agur Xuberoa. Hau dena hotsez laguntzen, Loina Zabesbatzakoak izango ditugu berriz ere. Honen ondoren, guztiok ezagutzen dugun Etzakit taldearen Izarri Eskorra entzungo dugu. Horretarako, Odei Zabaleta izango dugu trikitixarekin, Unai Aristimuño albokarekin, eta lehen ere eszenatoki gainean izan ditugun Julen Iraola eta Maili Otamendi abeslariak. Aurrera!
Gauaren babesean, gaur goizean, logoxoen ametxetan nabilizketan. Nigan daukat laztana, zure xarma, sentipen polit guztiak makoz bustia. Urrun zaude eta gertu, sentitzen zaitut mix. Lagun gaur gauak esan abizergaitik, irrifar batekin ez zaude nirekin. Lasai maitia ulertu, zergaitik nik ere ezin dudan bizi zu gabe, zu gabe, zurekin baino zu gabe. Zure izari eskorra, nahin eskorra, edo zerroi dut desira, zuri begira. Ni zugan da zurigan, naiz dakira, zarela hain besarkazinen, hain eztezina. Urrun zaude eta gertu, sentitzen zaitut nik. Lagun gaur gauak esan abizergaitik, irrifar batekin ez zaude nirekin. Lasai maitia ulertu, zergaitik nik ere ezin dudan bizi zu gabe, zu gabe, zurekin baino zu gabe. Ondo dantzan, oso ondo! Urrun zaude eta gertu, sentitzen zaitut nik. Lagun gaur gauak esan abizergaitik, irrifar batekin ez zaude nirekin. Lasai maitia ulertu, zergaitik nik ere ezin dudan bizi zu gabe, zu gabe, zurekin baino zu gabe. Urrun zaude eta gertu, sentitzen zaitut nik. Lagun gaur gauak esan abizergaitik, irrifar batekin ez zaude nirekin. Lasai maitia ulertu, zergaitik nik ere ezin dudan bizi zu gabe, zu gabe, zurekin baino zu gabe. Non zaude? Eskerrik asko! Dagoeneko bukaera gainean dugun honetan, azkeneko urteetako moduan Beasaingo martxa joko dugu. Aurten 100 urte beteko ditu gure martxak eta hortaz aukera ezin hobea iruditu zaigu jatorrizko bertsioa entzuteko. Horretarako berriz ere Loina Zabesbatzakoek lagunduko digute. Aurrera!
hasten den guztia bezalaxe, hau ere iritsi da bere bukaerara, eta hauxe izan da aurten zuei eskaintzeko genuena. Eskerrik asko zuei guztioi, ona gerturatzeagatik, eta nola ez, zuei guztioi, emanaldi polita hau antolatzen lagundu izanagatik. Ezin, aipatu gabe utzi eta txalo bero bat eskatuko dizuet guztientzat, musikenetik etorritako metal boskotea, Emilio López, Kirian Uralde, Lucia Moya, Iker Lizartza eta David González. Perkusioan aritu den Carlos Alcalá, akordeoiarekin lagundu dugun Izaskun Intxausti, Marisa Olano pianoan, Odei Zabaleta trikitixan, Julen Iraola eta Maili Otamendia hotxean, Loina Zabesbatzakoak, Aurtzaka dantza taldeko dantzariak, Ekaitz erraldoi konpartxakoak, Xavier Garmendia irudiekin lagundu diguna, Molatuko musika teknikariak, Beasaingo musika eskola, Beasaingo udala, eta nola ez, Euskal Herriko txoko desberdinetatik etorritako txistulari guztioi eskerrik asko. Eta orain bai, besterik ezean hauxe da despedidea, azken urteetan Beasainen hain ezagun egin den Paradisuen konkista doinu hunkigarriarekin bukatuko dute musikariek eta koristek. Eskerrik asko.